a ocha.info. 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 Ba, balorazio ona, osea, oso parte hartzailea izan da gazte olimpiadak, bai gaur, bai egun guztietan. Eta, ez dakit, guk uste dugu, osea, zizurtik proposatu genuen hori, pues, gazte olimpiadak egitea, eta guk uste dugu erantzun oso ona izan duela Irun herrian, azkenean, bueno, lau herri eta auzo parte hartu dugu, baina hori, osea, parte hartu dugun artean oso parte hartzailea izan da, hori hiru egunetan izan dira, eta gaur, bueno, irabazi dugu, baina, osea, azkenan irabaztea edo ez, ba, ez duela inporta. Osea, bai pikea sortu dela auzo eta herrien artean, baina ez duela inporta nork irabazi duen, eta azkenan gure helburua guk uste dugu lortu dugula. Eta gainera gaur urte horrena izanik, ba, kriston jendea dagoela hemen, eta kriston giro izango dugula egun osoan, eta nik uste lortu dugula gure helburua. Eta sentitu zaet olimpiadetan, ze balorazio egiten duzu? A ber, pues oso gustora gara guztiok olimpiadetan, oso atseginak dira, baina galtzaileak izan gara, bueno, oso gutxi egon garelako guztietan, baina bueno, galtzaileak izan arren oso gustora sentitu gara, bueno, pikeak daude auto guztiekin, baina ezakit oso ondo egon gara denekin. Eta rebantxarako prest? Bai, urrengo urtean, vamos, rebantxa eta barmein irazi beharko du, zen urte
ontan oso gutxi egon gara, ze fetxa honetan daude jente oporretan eta hola, baina horrengo urtean rebantza eta irabaztera goaz, benetan. Oso ongi, hasi da dena, ahotsa.info.